Naturtzaindia elkartea irabazi asmorik gabeko erakunde bat da, eta bertan parte hartzen dugu natura kontserbatzeko ardura daukagun pertsona ezberdinek. Uste dugu gaur eguneko gatazka hauek krisi ekologikoa daukatela oinarrian, eta horregatik gustoko dugu tokian tokiko ekimenak bultzatzea ardura berdina partekatzen duten beste administrazio, erakunde edo gizarte eragileekin. Gure helburuari jarraituz mota askotako jarduera gauzatzen ditugu. Kudeaketa, ikerketa, aholkularitza, kontserbazioa, sensibilizazioa, divulgazioa. Eta azken aldian, xagusarrekin lanean ari gara ikerketa arloan. Izan be, Europako xagusarre beherakada nabarmena pairatzen ari dira. Talde faunistiko honen kontserbazioan laguntzeko, ezinbestekoa da zehaztasunez ezagutzea bere populazioak, gordelekuak, banaketa eremuak. Orain arte eskuan ditugun datuak eskasa direnez, datu base hori aberaztu nahi dugu Gipuzkoako xagusarrak ikertuz. Como Naturtzaindia hemos desarrollado en los últimos 4 o 5 años trabajos de seguimiento y de investigación básica de las especies de murciélagos que habitan en Guipúzcoa. Había una información previa muy interesante sobre algunos aspectos de la biología de los murciélagos en la comunidad autónoma y en Guipúzcoa en especial, en particular, pero había un margen de mejora muy importante en cuanto a ese conocimiento. Askotan xagusarrei buruz pentsatzen dugunean edo jendeak xagusarrei buruz pentsatzen duenean, pentsatzen du xagusarrak direla bat, bakarrikan espezie bat daukagula edo hori. Baina kontutan hartu behar dugu mundu mailan gaur egun daudela 1300 espezietik gora identifikatuak. Horrek esan nahi du biologia mota desberdin, ekologia mota desberdin asko ditugula. Baditugu intsektuetaz elikatzen diren xagusarrak, baditugu frutataz elikatzen diren xagusarrak eta baditugu ere nola ez guztiok ezagutzen ditugun vampiroak, odolaz elikatzen diren xagusarrak. Hemen Euskal Herrian ditugun xagusarrak guztiak intsektuak jaten dituzte. Resulta paradójico que los murciélagos sean unos perfectos desconocidos, siendo como son uno de los grupos que cuenta con una mayor variedad de especies y de formas de vida. En la península ibérica podemos encontrar hasta 34 o 35 especies de murciélagos y 25 de ellas están representadas de alguna manera en Guipúzcoa. Esa variedad no se ve reflejada en el conocimiento que se tiene de ellas. Los murciélagos guipuzcoanos nos ofrecen una gran variedad de tipos de vida vinculados a distintos hábitats, cavícolas, arborícolas, fisurícolas, y sus ciclos vitales son muy ricos. Hay grandes migradores, especies sedentarias, especies cuyos sexos muestran unos hábitos de vida muy diferentes, y esto hace que constituyan en sí un patrimonio natural muy rico, muy interesante, pero al final dificulta en gran medida su conservación. Xagusarrak daukaten berezitasun bat izan daiteke edo da oso zailak direla ikerketarako, kontutan eduki behar dugu animalia txikiak direla, gautarrak direla eta hegan egiten dutena dira. Orduan ez daukate horrela beste ugaztunetan bezala, ez daukagu beste aukerarik arrastoak jarraitzeko edo gainera ez ditugu entzuten. Aparatu bereziak, ultrasoinu detektoreak behar ditugu beraien ikerketarako, beraiek egiten dituzten soinu horiek guretzako entzungarri bihurtzeko. Orduan horren bitartez eta beraien soinuak edo beraien ekokokapena aztertuz joan gaitezke espezieak identifikatzen. Gero baditugu ere beste teknika batzuk, errazena agian eta guztientzako ezaguna dana izan daiteke bisitak kobazuloetara, baserrien ganbaratara, baselizetako barrunbeetara, eta gero bada puntu estrategikoetan jarri ditzakegu sareak. Xagusarrentzako edateko egokiak izan daitezkeen putzuen gainean jartzen dira sare hauek edo basoen barruan edo basoen barruan dauden
bideetan edo adibidez mendilepoetan saguzarrek pasatzeko erabili ditzaketen puntu horietan. La mayor parte de los murciélagos que habitan en Guipúzcoa forman parte de alguna manera con distinto grado de intensidad del catálogo de especies amenazadas. Son muchas las amenazas que afectan a los murciélagos. Sus ciclos de vida son muy variados y están expuestos a peligros derivados del uso que hacemos del medio natural. Por eso es tan importante conocer con regularidad, hacer un seguimiento de su distribución y conocer particularidades de su ciclo vital que nos permitan anticiparnos a esos problemas y establecer estrategias de gestión que nos ayuden a conservar esas poblaciones. Bueno, bioaniztasunen galerai aurre egitea ezinbestekoa da, bai planetako bizitzarako, baina baita gizarten ongizaterako eta ekonomiarako ere. Ezin zaigu ahaztu, azkenen gure jarduera guzik naturan oinarritzen diela, eta saguzarrak ere horren parte die. Inguratzen gaituzten ekosistemetan funtsezko papera betetzeaz gain, intsektun populazioa kontrolatzearekin ikaragarrizko zerbitzu ordezka ezin bat eskaintzen digute. Tamalez, Europa mailan saguzar espezie desberdinen populazioa gainbeheran daude, eta hau batez ere giza jarduerei egotzi diezaiekegu. Eta nolabait egoera honi buelta emateko ekintza garrantzitsuenaren arten, habitat naturalaen kontserbazio egoera hobetu eta saguzarren babeslekuk zaintzea leudeke. Eta noski, ikerketa eta divulgazioa ere ezinbesteko die.